Zerekin nagoen. Bueno, azken aldi honetan, eta dano dakizuenez, edo entzun dozuenez, partidu politikoetatik eta hainbat astakeri entzun izan duguz, bai analfabetoak egiten ari garela, lanbideetan oztopoak izango dituztela, lan munduan ez da bezala onartuko, DDko zuzendariok ez dakite zer garen, eta horrelako hainbat astakeri. Hemen daguz dereduen ikasetako ikasle hoi batzuk, eta besterik barik, eurek orkestera noa. Askonaz honentzatik, honentza kasetaria, Gernikako institutuko ikasle hoia, eta berak izango duzku gero, musikakoa ere bai, eta bar. Eta gaur egun, bere lanbidea kasetaritzan ari da, eta egunkariako kasetaria. Ilaski, bermiotarra, hori be komunikabide munduan dabil, eta, Betizu programako aurkezlea, eta gero Euskadi Irratian ere, Euskadi Gaztean edo, esatari lanak edo egiten dozuz, ezta? Hurrengoa Josu Goikotxea, hau bereziki ondo zautzen dut. Eta, Osabi dotetan. Hau da, en fin, filologoa ikasketaz, itzultzailea, eta gaur egun, ETBko hitzetik hortzerako aurkezlea. Gero amentago Iñaki Aurrekotxea, ekonomi ikasketak ditu, eta gaur egun matematiko irakaslea Gernikako Basilergo Institutuan. Eta hau ez da ezagutzen zuen, hau bestie, Igor Elortza, topografiako ikasketak ditu eginda, ingenieritza ikasketak, dano dakizuelez, Bizkaiko pertsolari txapelduna, eta gaur egun, ez dakit, ahoskotasunan inguruan edolako proiektu arraro batetan edo, interesgarri batetan bintzat dabil lanean, hori da. Besteri barik, bakotxaren ibilbidea edo, bai akademikoa eta profesionala, bakotxak arkosteko du, era honetan edo zeu nahi duzuneran. Aurrera, honintza edo zeu nahi duzuna. Ezakit, laburre esan da, nik bai idazten eta irakurten lehenengo kontaktoa Bizkaiera zeukineban, eukineban irakasleen kriterizioa edo hori zalako ez, Bizkaieri bultzatu behar dela edo herri hizkerien aldeko joera bat eukidebelako betidanik. Geroia musikeko eskolan, horre 3. 8. ikasketa aldetik dana zan batua, baina irakasliekin eguneroko kontaktoa Bizkaiera zan eta ganera etxeko Bizkaiera edo. Eta geroia institutotik eta unibertsitatean dana enixen dut batua, bai klasien eta irakasliekin harremanak eta hori orokorrien dana batua ez. Eta gero lan munduen edo sartukeran, hor sortu zan egunkariko Bizkaia gehigarri hori, eta hor Bizkaieraz lanien azbier, eta atzera txipe aldatu, eta etxeko euskerie papelera pasetie, nahiko kostaiaten ez, batez be hori, gehien bat batua idatzi edo ikesi izan dutelako beti ez, eta laburre esateko hori. Lehen egon gara berbetan, ametik, nik Bizkaieraz ikasi dut ikastolan, Bermioko ikastolan, Bizkaieraz ikasten dela konsortzigarren maila arte, Bizkaiera, estandarra, Bermiotarragaz igual askorik ez dako zer ikusi bez, Bizkaitzarrez, institutuen batuerara pasaten gara, geuse asko gaitxik, ikastolako irakasliek Bermiotarratiez gaizenak edo ingurukuek, eta orduen eurekaz Bizkaitzarrez tratue, Bermiotarrez, errezadok itxe. Institutoko hainbat irakasleek ez dako idearipez euskeraz, euskeraz ematen da ez dako idearipez, ez dako non ditatu zen, guko kintu zena oza idearipez batzuk. Eta orduen batu eraz, daku eurekaz tratue, eta askok Bermion niri irakatzi hostien irakasle askok ez dako idearipez euskeraz. Orduen ikiten zat, entzun, gerra non dizan inokirazia Greziak edo bestiek. Barkatu, orduen, edo inbizu batueraz, edo intzazu, ez dakizelan, ez daulako nulertuten. Orduen hor batueraz sortzen da, batueraz zein bidu, nahiz eta geu Bermiotarrak esan, geur hartin Bermiotarraz egin,
Eta gero unibertsitatean, okinjot suertie esango lan, gure karrerie kasetaritza euskeraz dau, bakarrena taikue. Kasetaritza eta zein gehiago, honintza? Beste bat, usteot. Lehenago mailatik, 5. mailara arte, euskeraz berbaitxoko aukeri dakune, euskeraz ikasi eta hori dana. Unibertsitatean, hombre, batzuk etxu ulertuten ezer, bai, bizkaieraz bizitzeko aukeri dau, nik bizkaieraz okintzatarratue mundoan agaz, bai ikasliekaz, naiz eta Euskal Herriko dozein puntutakuk izan, eta bai irakasliekaz. Eta hori, ez dut uste inongo aldaketa traumatiko dauenik, bizkaieraz ikasi, eta batuerara murgildutie, bestiek beste, eta, nik 25 urte dakotez, betirik, gaztetarik, telebizinue, liburuek, euskera batua ikasteko aukeri okintzu naiz eta geukez egin, eta nik uste dut gaur egun, gehiago. Hartutezu nire gaztetako liburuek eta nahiko eskasati ez, kalidadez gaur egun hobeto dauz, eta telebizinue eta beste guzti dana. Niri inok ez toztirekatzi erderaz, eta erderaz dakitz, niri inok ez toztirekatzi batueraz, eta batueraz etxan berba. Orduan nik uste dut aukeri dauela, bai ikasteko, eta ez dela inongo aldaketa traumatikorik bizkaieraz ikastie, eta ezagututi ebe bai, ni gauz asko bizkaieranak ikasi dutez eskolan, neuk ez dakit ezelakoti, eta postuten nahi, eta ni gaur egun zozerriatzi berra duten neuretzat, da neure diaizu idazten mod, bizkaieraz idazkot. Burten ditu, ez delako, ez dakiz zer, eutxon, nahiz eta neuk, igual, hori ez erabili bermietar moduen, seguk, erabat ezberdin ditzen du berba, nik uste dut ez daula aldaketarik. Bizkaieratik, batuerara, eta gero euskeraz egoteko. Josu. Bueno, arratzalde ondan hori. Nik bizkaiegaz beti ukiotolako harreman konfliktio bat. Ze, gurasoa musikarrak izan da, familizen ez dugu besterik, ez da? Da eskolan be, irakasliek, kio guzua bilbotarrak, eta horrek igual batua zetien, ez da? Baina hemen inguruko irakasliok Bizkaia zetio zuen. Eta hori, baina nik Bizkaia ez dut sekulo ikusi papelien, iatzetea. Ikusko nahi nina ozta, baina ez olako eguneroko eskolan, ez du mon papel bat, edo ez du gukidatzi papelien Bizkaiarik. Orduen aditzak eta zera, belarrire enge egon gara, baina ez papelera. Eta hori ikusi honi problemi ez da. Alderantziz gero, euskara batuaz, etxen ez dogeginik, eta bertzotan gai jartzaile lanetan hasi arte, ez duten batuaz sekule. Orduen, horrekin, ez da euskaraz badeko gula olako harreman konfliktio bat Bizkairegaz, Bizkaitiarrok. Bintzet, nire adinekoak. Gero hor ukina esan ikarazoak, hasi nintzen deian bertzonganeko artikulo batzuk idazten, eta egiz esan, liburuetara jo bihar esan aben, enek izen, normal berbetan noten zera, euskalki bat, papelin zeran trateu, ez da? Hortxe laburtuko nebenik zeran eurie, azteko bintzet. Eta pizketxo bat ikasketa munduen, unibertsitate munduen... Hombre, euskal filologia egin oso eta zera, ez da, Bizkaia trate dozu, superotarra tratetan oso moduen, edo, osea, baina, ez dakit, lagun bateri karta bat idazteko, lagun bizkaiar bateri, ez teko zu, ez dakit juzelanin idatzi ogizia adibidez. Idatzi balik, igual ogie idatzi berda, ez da, baina, ez da, eltzen nik nahi duten horta, ez da. Iñaki, arrastion, ez dago. Nik hizkuntza eta ikasketako ibilbideari labur aldala. Nire ama hizkuntza Bizkaiera da, Bizkaiera arratiko Bizkaiera. Ez da Bilbon, oba esan da Santutxun, sortua eta hasia izan. Bertako Karmelo ikastolan ikasi neban, eskolan hartu neban edo etxean hartu neban Bizkaiera, gero eskolan galdu neban. Galdu edo oba esan da parentesi bat modukoa esan, gero Baskari eta meriende eskatzeko orban barrero errekuperetan ebalako, nire Bizkaiera. Holan ikastola, nire agaz batera zuen pateko kidea, irakasle esala institutuan, Gabilares institutuan antxurri naban, Bilbon,
Eta gero, ekonomi zintzeak egin bazan, zerean, sarrikon, lehenengo hirukurtsoak euskeraz, batua, dana, eta gero, azkenan espezialidadea, erderaz, gazteleraz. Horren, zeidun eban doktorotza kortzoa egiten, Eusko Jaurlaritzaren kontura ikasten zeidun eban, konturatu nintzen arte nire bokazioa esala hori, eta gero, ekonomia ikasite, eskiran ikasin eban nire boltsikorako beste egiten, eta irakaskuntzen sartu. Lehenengo iparralden 5 hilabete, zehazkan, esango zura, erdi arratiar bat zubero ikasle, zubero tarrakazbe, hori posible izen zen, orduen be. Eta gero, oindala 3 urtetik ona, hemen Bizkaian irakaskuntza publikoan, bigarren eskuntzan aurten, esan duen moduen modatzaileak, ondo, Gernikako institutuan. Eta Bizkaira, nire ume izkera izan da, apurbete horre etxean akonplejaute gondana edo otxeko izkera izan dana, gero helduagotan apurbate kontzienteki errekuperatu dagoen arte, baina nire zailtasun eta muga guztiekaz. Batez be, bertso mundu izin de horren lagungarri, baina hori be, ointzu arte, ez da posible izen bai berbaiteko, konplejo barik, harremanetan, bertso eskola eta nire lagun harreman guztietan, baina hori, ganera, bertzotan be, Bizkaira zeiteko, idazteko, alegin batean gabiz, batez be, gure konture. Purbete nik uste dut edo, nina zela eskuntza nahiz eta dere duen bere gauza guztiekaz ikasle kaltetuet banazelako zentzu horretan, nire Bizkairei jaokonez. Horregaz horri txikot. Arratzaldeon, nipe. Nik Durangoko Kurutzea ikastolan ikesinaren lehenengo eta gero Durangoko institutuen, eta horretan bizetan de eredu estandarra edo, batu asko ereduen ikesina ben, hori, liburuetan eta azterketak egiteko eta abarretarako ez da. Ointratu askotan, irakasle askoaz, batez be Durango ingurukuek zirenak ineta, Bizkaieraz eukiten gendun, ez da, agozko tratu hori. Eta, ja institutuen ditzi hau, eta horretan zoritxarraz nire bat natorre ilazkigaz, hemen kasuek egongo die, baina, kasu batzuk benetan negargarri segizeten die, eta, ni, por ejemplo, Durangoko institutuen justu euskeri emoten, por ejemplo, irekasle bat, euskera batu berabe, justu ekizena eta zelan alan arregletan zana, ez da. Hortik topografia ikestera joan nintzen Bitorizara, eta han eredurik estandarrenera pasau nintzen espainolera. Beraz, ez batu barik, ez Bizkairarik. Hori dana eiteko nik nire aldetik urte hon batzuk eta mileka peseta batzuk ipinina esan da jasona bena, edo jasotena titulo bat izen da, momentuz ezetarako ez toztena balizio izen ez da, baina zorizonez gaztetxotatik beste mundu baten ibilinaz, eta Iñaki paipatu dugu horretan zehozer bertzon munduen ez da, eta nipentzetot bai batuei begire eta bai Bizkaiari begire lehen hemen esan daien moduen euskeriei berai begiren nik pentsan dut gehizen hortizik ikesi hotela, ez da, horrek emozta aukerie oso euskera ona dekon jente asko astratuen egoteko, bai Bizkaieraz eta bai beste euskalki batzutan eta baite batua jaso elegantien berbaiten dagoen jente asko bai, eta nik pentsetan dut niretzako eta oina arte mundu honetan enjoazen gauza zerizuetarako gehizen balizu iziztena hori izan dela, ez da gehizen hortik ikizuetela euskera bizize eta euskera ona dekon jentien gandik, ez da zen ipentzan dut hori dela importantiena zer jasoten dugun eta hizkuntzi daukizunez bebai zenbateko aberaztasunaz da zenbateko maiztasunaz eta zenbat biziun hizkuntza bat bera, ez da zen lehen justo sartua genien hemen hasikeran uste benaz sartu barriten
jakin daulako berbak entzun da, ez da jakin oso ondo zeri buruzko jardunaldi baten gauzen, baina askotan aiketzen dan kontua da olako esakeretarako edo euskera injertu bat eukiteko gorko gaztiek ez aitasun edekuzela, ez da, eta nik uste zailtasunak ez diela inundik inora euskerienak ez da geuri epaino. Niko guendekot bertso mundu ezabata hemen kanpantxun alkartzen ginenien beste batzun artien eta askoz inguru erdeldu naukuek ginen onartien alkartzen zien bebai oso eremu euskalduneko gerti ez da, eta ontxe bereziki goguendekoa Markin Etxebarriko gaztetxo batzuk ikera arrizko euskera aberatzeukinak, eta karo, haren mundu ekoitki berazan euskeraz, ez da, eta arek ezekin inungo problemarik olako esakerak euskeraz botateko eta sortzeko barrizek eta jentierik atxizenak ipinteko euskeraz, eta horretako ikera arrizko abilia diokien, ez da, hori zaiki da, goiki bera euskeraz bizitzan, eta espedot ondino horretxe biziko dela, jentie dalako, ez da. Eta ni pentsatzen dute danerako klabie horretan dagoela, ez bai Bizkaieraz, eta bai Batuaz, eta bai beste dozein euskalkiten, eta bueno, momentu zizilun gaz. Bueno, portxuret oin hobeto zautzen ditugu, edo zautzen dugu Bizkaieraz egin beharko da hemen. Bueno, baina, bideratzeko pizkatxo bat, nik aportxuet konkretatzeko esakatuko neuskizue, zer aportatu dut zuen deru baten, eredu desberdinak dago zanen, eta zeu nahi duzunak, dan hori da galdera, zer aportatu dut zuen ereduen ikasi izanak, edo zer ez dut zuen aportatu. Gero, sopoko gara Bizkairako... Bai, azteko, ereduen ikasi dugunak, ez dugu beste modu baten ulertuten, ez da? Ez dago konparetako besterik, hombre, igual institutuan ja harremantan jarri ginen B eta A ereduko jentia, ez da? Eta nik esango neuke B ereduko jentiepe, hemen garnik emintzet, batez behi idatzizko kontuetan ukibazela arazoa handuzenak, ez da? Baina, ereduek zer monoskun, bastakit, euskeraz ikasi dugu. Orduan ez dugu konparetako zerik. Nik uste dut, euskerien ganako, ni neuk behintzet, gero bertzo munduen sartute, nabarpen duzana ez da, olako interes baten. Beste inork, Bilbotarrak, zer dinan? Bueno, gue, justifiketan hili beharraztak zer emoten dagoen, egi da, Josu esan dagoena, gu beste eredurik edo beste erabatera ez dugu lertuten, ez da? B eta A eredu eta, uste direla, azkenan, arreunetan dauzen, zulo batzuk betetako, zer bat, ez da? D ereduak zer mon dagoen, euskera, lehen esan dut, nik etxeko euskera burbet baztertu indago eskolak, eta nik hori sentiduten dut, orduen ez, orduen sentiduten hauen barrutik, apur bat, akonplejaute, eta lagunen aurrean, eta ama etorrenean, apurrete bajuen behar berba amagaz, lagunek ez teien entzun, eta holangoak, hori paseata, eta hauen ikusten dut hori zer dan, apur bat, ikasle kaltetoren sindromea dizun daikela. Bea batua ikasi dut, eta uste dute ondo ikasi dutela, eta espainola be edartu ikasi dut. Eskolan, dereduko ikaslea zinarren, eta gero batez be kalean, ez da? Erdera kolokiela, eta erdera jasuagoa, eta dana. Karrera etuko beste, gogoratzen dut, Tusel izeneko estadistikako katedarodun batek, behin laugar mailan erderaz ikasten hasite, ez hauskule. Artean gube, hiru hilabete mongen duzen apunteak erdera sartzean, eta kosta apurbet nobedadea, enbeste urte euskeraz apunteak hartzean, erderazko velocidade horita barri esan, idaztea, baina hartu gendun. Eta lango baten ez hauskun, vosotros, para ser de euskera, habéis cogido bien, os lo entendéis bien el castellano. Eta bera beharritu zen. Eta katedar duen bet, universidadekoa. Inozu, bai, eta azkenan bera kontuen jauz izan gu be bainkila.
erdera eta zorionez, ala zoritzarrez, nik uste dut zorionez, beste hizkuntza bat gehiago enkiela. Horren alde horretik, dereduek, bi hizkuntzatan minimamente jantzite egotea ekarri oztala niri. Beste norbaitek... Bai, bueno, nik bakarrik esan, zer raporte dozkun dereduek igual argi dago ez, gaur egundan no gauz, ez dakit edo, ni behintzet, eiken noten lan guztiz euskeraz da, eta mundu horretan ez, baina bestalde batetik, balen hilazki komenteu deu ez, berak, beti bizkaiera zikezi, eta gero salto bala batuara, eta bueno, ez tala olako aldaketa traumatiko ez, eta nik bai esango neke kritikatxu moduen edo de eredueri edo ez dakit ni justo niri pasoiatena kasualidadez edo alrebez izen da ez, beti dana batu hain eta alako baten lan mundure salto, eta bizkaieri egaz edo hor, bizkaiera idatzi zen bierri xendotez, eta igual, orduen ja prozesori ez da naturala, orduen igual, zubi naturala izango zan bizkaieraz hasi, eta gero topeti batua ez, bakoitzak beran hori lantzeko aukeri eukitxie, eta igual nik, hori ez dut eukio, ez dakito lan komentari jo moduen edo igual, zubi hori alrebez falta dala ez, bizkaieratik batuarako salto hori barik, alrebez tokeu izin jatela ez, batuatik bizkaierara, eta orduen jabai bada traumatiko haua edo txip gehi jau aldatu bihar dozuz. Horretzaz, gero bizkatxo bat hori bizkaiera gainien egiten dugu nien bizkatxo bat ingo dugu. Eski beste inoak izer edo beste batera joan gara edo... Bueno, ez da, nik labor bakarrak esan gure nuke, nik, por ejemplo, inakin moduko komplejorik ez dut bizizen, ez da, joguele bierro bada seguramente, ez da, etxeko giru eta durengoan be giru euskaldun baten euskaldun eta bizkaierazko eta ontsa berbaiten abilen moduko bizkaierazko giro baten bizitzeko suerte eukin joalako, ez da orden nik zera hori ez dut lar bizizen ez, batuek bizkairirik kalte jotzonik edo aldrebez, ez da, eta dere duek zerra moskun ni pentsat evidenti edala, baina bueno, hemen esan dienak ahi pentsat eskunkela aztu biarra gizeala bierbada ez batua osatu bari geratu dala eta euskalkidanak ina beraztu bidala eta hor gauza batutan erren geratu barela, baina ni pentsat eskunkela aztu biar orduen izan apustu bat daikik gure generazio dala generazio bat edo nongo euskaldunen artien inongo problema barik haitu behinkena ez da eta bueno, evidentia da, baina zelan ez da esan pentsan dute esateko zozer zala ez da. Bueno, orduen, hemen inakik apurbet ingebor aipatu, baina elebiduna zarila, hemen ez da inondiko zalantzari ez da. Baina gaztelania izan duzu oztoporik, inakik apurtxuet, aipatu dugu hor ez da. Nik bai, nik azkilera oztopuetakotez. Euskaraz ikasi dut beti, euskaraz itzen dut berba, bizi euskaldun betaluet, inguruko jente dana, nire lagunek euskalduneti ez, lanekuek euskalduneti ez, ez dakot beharrizan ikerdaraz itziko inon. Ez dut jente erdeldune, eta itxo dut eurekaz, batzutan ondo da bestatzutan ez horren beste, enai lotxatuten bez, erderaz hain ondo ez jakitxie, guztako zandazten jakitxie, da guztako zandazten ingles, aleman eta frantzesa bez jakitxie, bai bueno. Nik okintxot arazuek, nahi egon temporazko, doktora hoitzen hasi nahitzen historian, eta okintxot arazuek erderaz klasietan apuntiek hartun, eta bai neure ideak azalduteko, egin jostie barre, horrega itxipe bai, ez dutela kontzakin erderaz berbetan ondo, galbuen bat barreka, zatitxu, ez da honokin ideari pese euskeraz, mututut eratuten zara. Eta komunikabidietan nik badakitzen, nik euskaratzen dut lan, euskaraz gudot egin lan neure bizidanan, nik ulertuten dut, nik arazueko kingo zanotela erderaz berbaitzeko. Zure kasue eta baina ben inakik aipatu duna, zuri guztiz bestelakoa da, zuk zer dainozu? Nipe badekoaz neure problematxuek espainolaz, handizebak beste erderakin dana ala guztuko esaten handizebak eukitie hau esatea ikida ez da, baina pentsan dut egize dala eta nik neuke eukin joaz eta bitori zara jonitzen nik ezten niko nabarmen geratutekoenaz baino behiz hauten las cosas claro eta antzekuek bota eta
baina pentsan dut egizeala egoita eskinekela egongo egiozu esaten espaunka itortuko euskeraz be espainolazko iten dule. Egize da bierba da hemen gauzen geizenok eta geizen bat euskeraz bizigaren gaztiok espainolez berbaiteko badeku zela geure problemak eta hankasartzik eta euskeraka egiten duzela, baina egizea da bai erderaka da espainolka da latzak sartzen duzela gure euskeran, ez da, eta pentsatu bai bizigarela oso espainolak inbadiduteko gizarte baten gaur egun, eta horretik esaten aben zoritxarrez bidan baino hobeto dakigule espainolez. Benetan komuniketako biko unkena, baino asko hobeto dakigu espainolez. Ez da, naike, baite be, esan guzoten, bizetan enguren eukela hobeto, bai espainolez da, bai euskeraz da, frantzesez beha ingoen eukela. Espainol esateko, Gernikar moduen espainolaz ez dutela sekule problema handirik iuki. Bueno, ez dakizen Gernikar zauzinaren, baina jagingo zue, gure errei santu honetako, joeri, gaztien ez dakit uste otoña azkeneko urteotan gaztetxuek eta hasi dela euren artien euskera zeiten. Baina gure sasoien, eta gure sasoien niot ez dakit, amalau bain zidut urtietan igual. Salto bat egin duen, ez da? Euskara zibili bizitza osoan, da, gero erdera pasatzen, da, nik lagunek ez da, erdera asko inot. Eta jo nino. Gero bestetik, irakaskuntzi ere hain dau, irakaslien menpe, onerako eta txarrerako, nik, okitez, lenguaje eta literatura espainola eta olako, zuberti ukiot, eta irakasle honak ukitez, da, asko irakurriot. Eta joera hori uki daudelako irakasleak, ez da? Literatura asko sartu daudelako zegin. Eta, beti guzti izanate irakurti eta urte askotan igual, igual penarik handizena, erderaz gehiago irakurriot euskeraz baino. Igual ez dutelako topeu euskerazko irakaslien artien, topeotez, zaletasun hori bultzatuko banik, ez da? Alde bi horrek. Beste galdera batera pasako gara, edo zerbait izateko. Oin, buelta eman da, gaztelanian arazotxuek edo, horreko zitza, euskeraz ondo jakin izanak zer eman dautzu edo zuen lanbidean batez be, Bueno, nik esango nire kasuen dana emondoztela euskeraz ondo jakitiek, ze dekoten lanbide, momentu honetan aritzen hasen horretan, ez dut beste erremediziorik eukiez, eta oinarte nixen zen bier guztiek eta dana euskeraz izeni, eta gero, kasetaritza munduen, eta nik batez be idatzi zen jot, euskera ondo menperatzie izen da dana, ez? Eukidoten lanerako sekreto guztize hori izen da, ez? Osea, nire kasuen dana emondoz, ate guztiek edo horrek edo bintzete mundu hori gitxi gora bera menperatziek lagundu izen dozt, beste barik. Ni bardin esan dut. Dana. Orduan, pasako gara, zuen lanbideetan garraki dago, euskera ezinbestrekoa izan dela, ez da. Jardunaldi honen ardatzera, etorreiz da Bizkairaren inguruan egingo dugu orain. Bizkatxo bat eta labur, eskatzen dut zuet, Bizkairaren egoera zelan ikusten duzue. Orokorrian eta gero zehaztuko dugu edo jongo gara arloetara edo nahi badozu. Bizkairaren egoera, zuen arrizietan, zuen inguruen, gero, edo gu duzue zehazti egiago edo... Bueno, nik zakit, neuke bez pesimistia izen gure, ez da? Baina nik ez duten egusten larrondo euskerien beran egoeri da, ez da? Bizkairen baino gehiago, ni pentsatu da azkematen kaleko euskerie bizkaieri izango gala normalien, euskaldun barrizek eta abarraztu barik, ez da, baina Gipuzkoan Gipuzkerie eta gure zundana, ez da, baina nik kaletik entzuten duten nien unda bariz eta dau etxien
Olako gauza, nik ez duten ikusten ondo azteko da, euskadien egoeri, ez da, batetik, espainolan menpien, eta espainolezko eskemak dekuselako buruen. Bizkairina gero, azteko horren barruen kokatuko neuke, eta ustantzien zango neuke, azkenengo urtitan bintzet, nabarmen pentsan donik bizkaierien ganako ardurie asko zabaldu dala, ez da, eta hori azteko ona da, ez da, oinarte antzaben bizkaitarrok urtetan ginetik eure familia edo lagun arteko girotik ja derrigor batuaz berbaitera paseu gainule, eta bueno, horre torri ziren bateko mosutxuek eta besteko irutruku eta pare bat kontu eta horraz batera euen hor atzetik ardura bat aziketan ipentzan dut ordutik ona, horrek obera nera inabela ez da, baina horbe ikusten duaznik duda batzuk, ez da nik zenbate baino ez da nipintien askotan sarriken telebizinuen da radizioa eta bar gauza pintoresko moduen, eta bizka gauza gozo eta xuxuxu eta xaxaxa eta abar, ez da, eta ni pentsat horren ganien nibadekoaz neure zalantzatxuek, baina bueno, pentsan dut printzipioz ona dala hori arduri hori zabaldute egoti eta horren beste erakusgarri bat honek jardun aldizio di, ez da? Bueno, nik kontako eta neure esperientzi pertsonala adibidez Euskal Irrati baten sartuteko. Nik uste dut badala, ez dakit moda deitzu, bai bolada momentu bat. Eta orain eitzen da puztue jente bizkaitxarraen alde, lehen esan eitzen, lehen gipuzkera, goitxigera, batuera, ez dakit, giputzekaz beteta dagoa. Eta guri alia askun sasoie proba batzuk itzeko, beka bat lortzeko, Euskal Irratirako, eta onkaran, danok, Hernani, Leitza, ez dakit nor, Bermioko boslagun onkaran, eskolakuek. Zuk zelan ingo zu berba? Nik usta, batueraz. Gu batueraz, ez dakigu. Berbetan, idazten berbetan, zelan ingo venga, ni bermiotarrez. Bermiotarrez ridikul ingo zu. Dainot, bueno, besatiako hila, hauneski entzun eta gero, ez dako idearipez batueraz, bintzat euskeraz bai. Batueraz ingo baten berba, azken nahi, dardakadan, desango da, benek ez daki euskeraz. Sartu hon, arratzalden, ez daki zer. Da nahi, neupakarrekin duten bermiotarrez, eure dana batueraz, karo, zukerrastasunerako zu, zeure txekuen edo zeure herrikuen edo, eta hartun gaitzu ziren danotetik pare bat, eta gero niri deitzu duztien udien ordezko bat eitzeko. Da dinozt batek, euretaikuek. Hartu zaitzu guzeu, ezberdin ezeu esan zarelakon. Orduen, hor lagunduten zu, momentu horretan, niri lagunduz, neue bakarrik ez nahi lakon ezberdine, bai gero, dau beste bat, beste kriterio batakona, eta zarratuten zu bat edanak, eta dino, honek, hortik aparte, ez dakiz lan esan, dauze, hizkuntza eskolan asko pasadazku, batzuk bermiotarrez egin, eta oiz ondo, eta albokuek bermiotarrez egin, eta suspendidu, bermiotarrez ez talako onargarrize, ez dakiz lan esan, dauz, noke paitzen zaitzun arabera, batzuntzata zoragarrize, bizkaitxarrez itxi berba, da bezatzuntzata, ez dakiz. Ja, nik ez dakiz puntaino enbierdan Bizkaian da Bizkaiarren artean Bizkaia zetien normala da, baina Nafarroko bastaraldera edo jatzo leitzan egon ez da, eta antzerren biordot Bizkairaz ala batuaz zenbiot, ez da. Segun ze tratu dekozun beste personiaz, horrek epe asko jende oso lagune bada, igual Bizkaiera jote dozuz, eta lehen egon gara igor da, igorrek adibidez, aukere hartu edo, zuk Bizkaia zetio dozuz, baina, kao, beti mirda Bizkairaz edo nora guazela zakit, Ni pregunta Ezaten zen duzan registroan kontu eta lehena. Bai, hori bai, ez da, seguntaz zeinegaz abizen berbetan, edo Gernikoko lagun bada, edo Ezekoa da, edo Bizkaiko lagun bet, Bizkaitarra, edo Giputxo izen, edo Naparra edo anakoa,
inkonsientek baino espada be aldatu jesuz, eta ez dut usaten kanbizeu aldatu esate oso. Horako leku baten be aldatu esate oso, nik etzien kanbizeu zango neuke. Eta gure barik enet hori, registro kontu badala eta batzutan hainbeste leku desbarrenetan eta zauzenien asko lantze oso hori, eta gure barik aldatzen dela. Orduan ez dakit Bizkaiera da nik itotena igual lagunek Gipuzkoako lagun bateaz, ez dakit ze puntu daño izan lehiken. Igual aditzetan berbasko aldatu jotez, berak ulertu daiten. Ez bigarrenien, lehenengoan. Ez, bueno, eta nik hablatuko neukez, Josuk hasikerako bere presentazioen esan dau, batuaz, idazteko Bizkaieri problemak eukezela eta berbaiteko batuaz edolako zozer. Berbaiteko batuaz problemak eta idazteko Bizkaieri ez. Bueno, ez que ez da, hor daube bai, zein ja idatzi bidan Bizkaieri, ez da, eta idazteko dan Bizkaiera hori hago zebalteko Bizkaieri da, ni perditu da, ni bineo, ez da, hombre, Josuk esan da benaz lotute, ni, por ejemplo, bertzotan batuaz ikesina ben, eta bueno, gure generazioko danoko lantxik ikesi gendun, doin dela 6 bat urte hasi ginen Bizkaiera zeiten, Bizkaiera formal antzeko horretan, ez da, geure, beti be, zelan ez daki uno zondo zeinan Bizkaiera jaso hori, bakotxa Bizkaiberi egiten da, baina bueno, horretan, eta oin momentuen, ni duren galdien egiten duan inbertzotan ontxe berroiten nabilen antzera egiten dut, eta kotxi eta etxi eta malaletxi herrimetan duaz, eta Bizkaiko txapelketan edo Igorren edo Lekeitixon nabilen inbertzotan edo Gernikan ja Bizkaiera formaltxu hau horretan, eta Bizkaitik urtetan zenien edo beto esan da Bizkaierazko eremutik, arrasate baten be, tranquil-tranquilein lege Gernikan egiten da moden, baina bueno, joeten manaz Hernanire, batuaz egiten dut, eta gero zailtasun nahi buruz nik esan gure neuke, hasik eran esan duana, ez da, ezken baten, zer jaso dena eta zer repinen dan praktikan dabe bai hau dana, nik ez teko tinungo problemarik batuaz berbaiteko ontxe nauen lekuen, oin, beste persona bataz aurre berbaiteko japadekot problemi batuaz, ez da hizkuntziaz batuaz beraz dekuan problema bat, baizik eta zetarako ikusten duan batua eta zetarako ez da, eta hortik aurrera zelan bertzotan asko landu duan eta abar, problemarik printzipizioz ez tekot, alegia batzuk sartu taulan eta oso dotore geratzen dana. Ni pentsatzen dut Bizkaitxarrez, zuk esan zuzein got leitzan, Bizkaitxarrez, nizatuko dau. Nik Bizkaitxarrez itzen dut, Bizkaitxarrez bizinai Nafarroan eta Gipuzkoan. Argiza mata, itzali. Orduen, badakigu... Lehenengo momentuko komunikazio bat zertzen zuzta. Nik hori gure, nik Euskaldun barri bategaz, eta bosgarren burratzin dabilen Euskaldun barri bategaz, nik ez otengo Bizkairaz. Nik ustot hor, bezkien lagun horren kapazidadie, baitxasune, zera, neurtu ito zure lehenengo berbatan, eta hortik azten zarela, zeure registroa lantzen, ez da? Lagun horregaz, ongo dia ez da izen bat registro klase. Bai, zeure izakeri egaz bat ator zure berbaitxeko edie. Orduen, ez dakit non aurkezle zanan momentuen, batuera erabilio izu, gente, eta ulergarriz da, mundu danak ulertu bizaitxulakon. Baina zeuzaran momentuen, baina ni batuaz behin egunaz, Bai, ni ez. Ni batuera zen nahi ni. Ni bai. Ni ez. Iñakik eskatu daulen ditzan. Ez, bueno, joan azpe puntualizazioa dike, baina pentsan dute esan dala. Nipe, hombre, laugarren urratzien ikan dabilen bataz ez, baina leitzar bataz nik aurrez aurre printzipizioz Bizkaieraz egin dut, hombre, kontrazinuek eta horre guzak aproba zen jut, ez da, baina nik pentsan dut tablau batera egoten zaren momentuen, por ejemplo, bertzutan, baina, bueno, bardin, pentsan dut nik izen bilitzekela Euskadi Gaztea baten esatari da bien antzat, hor ja nik pentsan dut logikoena nik neuk ikusten dut batua zeiti, ez da beste gauza badak edo tablauti bajatu,
eta hango antolatzaileaz Bizkaira zintzeinkela haitzen badau, karo baiet, neuri errezan hoiz urte da etelako. Ni pentsa dut, niño gaur egun batua esaten darien, ja gente asko kipuskera dala, ezta? Aditzetan hori dauzta, baina berbapilo bat lehenen esango gara, barik, berba eta ez dakit bentani ez dugu zango igual, baina... Honexeaz lotuta du horrengo galderi. Horregaz, apuruet, ben gauza ja aurreratu direla, baina ni lehenko hartu gure zure galderi izende Bizkaiaren egoera zelan ikusten dugun. Nuzot hor, bai Igorrek esan dauenetik eta lehen Jon Andoni berak, azkenean hizkuntza bat dala, euskera dala. Horren Bizkaiaren egoera, nik usten dut euskera beraren egoeragaz. Eta horretan Igorregaz Igorren moduen apurret ez daite pesimistatzu iziteko arrisku dauen, baina bai badakigu gerota jente gehiago matrikulatzen dela eredu euskaldunetan, eta gerota jente gerotaki euskerea, baina berba ez da erabilera proportzio berean ez da igon, eta guztiot hor dau, gaur eguneko erronka hor dau, eta ganera zailtasun handiek. Zaetik gazteak euskera egiten dugu nahiko euskainola, eta gure generazioa eta gu baino gazteagoak. Erreferentziek Igorrek esan daben eredu estandarren datoz, espainoletik. Eta iparralde adibidez galdute deku, eremu moduen, euren ganako komunikazioa. Orduen, gazteak berbaiteko erabilerarako arrakasta gehien dekon tresnara joko dau. Eta tresna hori dau gaur egun espainola da tresna hori. Eta hor sartzen dira komunikabideak eta danak. Euskara, batuan arauan behibli gara, euskara goizean behipatu da hizkuntzaren piramidea, hizkuntza jasoa, literaturarakoa, baina azkenan kalean berbaiteko kolokiala hor sartzen honik Bizkaieraren beharra, eta Bizkaira erguberetakoa. Busturialdeko gazte batek hordeko etxe inguruen eta hordeko tresna oso baleagarriek komunikazio arrakastatzu beteiteko, eguneroko berbetea, hobetuteko. Eta horregatik uste dut Bizkaira izileikela apurbet euskararen beraren egoera hobetzeko antidoto moduko bat. Zigiran, gu hemen gure lurralde honetan ez da. Eta hori, astu barik Bizkaira eta batua hizkuntza bera bat dala, ez da. Orduan, hori izanik ez dakit hau galdera erantzute dagona, baina zuek ikusten duzue Bizkairan alfabetatu beharrik, Bizkairaz alfabetatu beharrik eskoletan, nagusi epartan, haben, aekan... Betza da baiet. Ikasteko bai, gauzaz, batueraz ikasten zuen moduen gauzazko hizkuntzeri buruz, Bizkairaz alfabetatute egon eskero, gauzazko ikasten zuz Bizkairari buruz bai, eta azken batien, zeukera biltzen zuen euskalkize da, eta nik uste baiet. Ni pentsa dut gazte batek klaseko lagun bateri edo neska laguneri, mutil laguneri, ezin badotzo idatzi euskeraz eta Bizkairaz, euren artien dara bilien euskeraz, kartatxu bat edo e-mail bat, txarto gabizela. Honintzak, zeuster zaten. Ez dakit, igual nik lehen esan duten aritik bai falta da zubi hori, ez dakit alfabetatu biherra bada, baina nik pentsetan dut norbere etxeko edo herriko euskeri ondolandu eskero hortik abiatzen bagara gero ja ez dala arazorik egongo batua ikesik eran, ez? Osa, bakoitzanetik abiatute. Eta bestalde batetik igual alfabetatze arazoa baino batzutan konpleju arazoa bada, ez? Batua berbetan hasten garenien hainbeste Bizkaierako forma ez dugu esaten. Eta ez batua estielako edo hori euskera jasoa ez talako geuk pentsetan duguleko lan ez dala, ez? Igual Bizkaieriri geuk bestotzegu emon prestigizio hori, ez? Igual da alde batetik bai ikusten dut alfabetatzeko edo zubi hori falta dela, eta beste alde batetik igual batua bera erabiltzen dugunien belen hemen esan da, bazten garenien batua emoten deuela
Gipuzkera. Eta igual guk badekogu erru hori, ze gure formak hortik geu kanporatu doguz, sartu bi herrien baztertu teitsi doguz. Ez dakit ba ezati berba, edo barik, edo ez dakit. Jorandenek esaten. Olentxe Jorandenek esaten dugu, zubi edo konparaketa edo hori egin beharko litzakela, ez da? Ez alfabetatu baino, aipatu dugu, esan duzu, esketxo bat, Bai, hor zubi bat edo zeu zer egoti, ez dakit, igual ez da edo bat edo beste, baina hor bizen artien egon bier da, zeu zer ez, ez dakit, loture bat topeu, zubi bat topeu, naturalidade bat emon edo, ez dakit. Ninaz ez filologo ez pedagogu, da oso inguru berbani buruz, baina bat notorrontxo nintzak esan da benaz, oso batua Bizkaitarrien errezerrezen liko bat ez bakarrik berba edo barik sartutu ez da sakune eta esaldi klasik eta mila gauza duz hor telebizinotiko ez dakin hondik jaso zelako eredu gipuzkoarren nien edo zan digun orduan zuen ustez baduko ze aportatzerik edo zer aportatu Bizkairak estandar horreri karo baietz batua holan txikingo da beratzago, Bizkaitarrok gure gauzak sartute, naparrek eurenak, eta bar, ez da, pentsa dut horretan be, ez bakarrik gu, lehen esan du nien Bizkaierien presentzizi eta handitzen da bilela, ni pentsa dut beste euskalki batzune be telebizinoetan eta barre, telebizinoetan ez bakarra dekute, baina, bueno, telebizinoen da, agertzen da bilela, ez da, eta Bizkaieri buruz, hombre, bai, ez da, zetze inok ez tobe esango, baina erakutzi bidan Bizkaierie, ni pentsatu izemiko litzekela, hoitxe, Durangotik urten, eta bardin balizoena Durangon, zein Arratizan, zein Ondarrun, zein beste leku batzutan, ez da gero Josuk dinona, norbere euskeran pareja bat, edo lagun batzuk espadie kapaz nota bat idazteko, ez dakit, nik horpetzen dute pareja problema daula zeo baino gehiago, ez dakinok deitzen botzu abisai dazu, hori idazteko ez dugu, nik ez dugu problemarik ikusten. Nik problema hori ikuste dut, bai. Josu deitzen B-otzu abisai dazu. Punto. Ende digun, enkuesta bat, ikustu jaseman euskerazko nota egin dienez da. Nigo lan txiki dazten doaz? Bai, nepe bai. Baina oso berandu hartan, zinintzen nigolako, egiten, amari holan karta bate, zeu zerriz izteko, oin ja bai, oin ira lotzagarik zertze dut, baina lehen neolako aurreritziziekaz eta zerute honitzen, eta, kao, ogize erosi dot idazteko, ogize, enekizen zelan idatzi. Eta ogia erosi dut, amari. Azken baten bizon arteko konbentzinoa lortzi da, bestean eta moen, gure oso ekizaziatzea hori zubi jotaz eta punto. Orduen, hemen zuek aipatzen duzuen arazoa da, hori gaztien arteko, lagun arteko hizkuntza kolokial, ez formal horren beharra. Bai, beharra, bintzete zera, igual ez da itxengo oso filologikoa, baina komunikazioareko igual balioko du. Bai, lehenkoan, adibide urrulbet urreko bat erabiltzarren, undala aztebi gonzan zera asizko, hemen Gerniken, eta euren mantzut eta lokuzinoen inguruko proiektu hori kontetan, eta batez helburu hori da, gazten euskara piramidean oinarrin dauen euskara kolokial hori aberaztuteko formak, ez da, beti erderara joten dugu, hegoaldean espainolera eta iparraldean frantsesera, eta azkenean bata besteari berbarik itxusina botateko arpegire, eta eskara kapaz ulertuteko, batek espainoletik hartu daulako eta besteak frantsesetik. Eta hor, lagunen arteko igorrek esan dagoen hori, adostasun batera hau beharko gala, ez da, eta horretan ez da gongo, eta sortu imeko da. Beste batzutan euskalgitan ekuiko guz. Eta hemen, adibidetan, orduen egozan ikasleak hemen ingurukoak, eta gauza itxusik eta zelan esaten diren hemen, edo bateri ez dakizer esateko, edo besteri ez dakizer, eta urten ziren oso berba politek, azkenan, askotan inkontzientek iraulten dauzenak gazteak, baina gero sekule idatzi neste batua zibili, idatzi bostauzenak. Eta hori da lehenengo Bizkairak egiten dauen aportazioa euskarara egiten dauen, ez da, batuan ibili, zine Bizkaira estandarrean,
zein zuberetarrian. Bizkairak moten dauzen, berbak, lexikoa eta hori dana. Lehen esan duten agaz, lotute, ez du eta uindala 30 urte euskaragaz, antza, Igorak zan moduen, euskara filologoak eta ez da izer, orduan iztunek gara, eta orduan iztun moduen sentitun duguzen gauzek, eta erabiltzaile moduen. Uindala 30 urte, antza, apustu batean behar zan, euskara galduten ebililako edo. Batuaren bat, lehen Mitxelenaren esaldien behi joan handonik edo esaten du, batu barik, batasun barik galdu egingo dala. Eta apustu hori, irabazi zan, eta batuak hori ekarri dau. Ondoko kalteak eta zeintzuk izan diren euskalkirako, ez da behatu leke, baina guztute alperrekoa direla. Momentu honetan, euskara bera erabilteko promozio bat egin behar dela iztunen artean. Eta hor sartzen da lekuan lekuko dialektua, edo euskalkiaren aberastasune, eta gurean bizkaiera. Nik uste dut badala, urte batzu direla bizkairea prestigitan gabizela, eta lehenengo baturako tresna moduen, batua bera aberastu ingo dago bizkaiera, eta gero bizkaiera berabe, zelango konplejuarik eta era formal eta kolokial batean erabiltekoa. Beste bat izango da, haoz zelango bizkaiera inbedan, idatzi zelangoa, eta horretaz inbeako da berba, eta kanera, nizidan postuenaz, baduzelako elkarteak hor, Mendebalde, eta ez da gizer, eta jente horretaz arduratut da biena, eta zesanik ez, eta honintzen mendagoela esan da, bizkaia gehigarri, ez da. Eguneroko jardun horretan, eredue sortzen da biena, edo proposatzen da biena. Alde batetik, hori. Beste esos okiteko, edo esateko gindu, datorrena motakot. Denpuriaz, zeirek markatzen den nierlokuek da nik abordagoz ikako, bizkaieraren ikako forma, beste luzero jarduteko zera ez da, temi, baina, bukatzeko edo amaitzeko, ze presentzia edo nolako presentzia, zelako presentzia euki behar lauke, bai komunikabidetan, irakaskuntzan, internet, teknologi berrietan, hori mundue jatorku, bizkairak daukan baina presentzik egin euki behar leuke serietan, Goen, Kalean, Company, goixin be horrek aipatze ban zerak, katalanak, hanbe, estandar garbi edo estandarrien egiten dabela itzulpen, guztizek, eta orduen hango bariade dialektal horiek edo horrek ez direla kontutan hartzen. Da orduan, hemen bizkaieraren presentzize, bai bertoko produzioetan, hori apurtxuet zuen ustez edo. Hori alemaniz eme pasten da, ez da. Hame dialekto pilo bat hau, eta dialekto edo, ez da ikizela, eta aleman zer bat hau norma dune edo, zera. Andaluzien be, asento barik uste otekin dabela programak. Euskal Telebistan zer egin berko unken? Hombre, euskara batu bat behar dela, Euskal Telebistan, inneuk. Gero, Goen Kale esaten dabe moduen, realistie bat, serie realiste bat, igual euskalki bizkairi edo iparraldekoa, claro, kostako herri bateko zera da, ezta? Ez da respetetan hori. Oso batxa da, ni neu euskara batuen aldekoanaz. Horrek ez da duzuen gure bizkairen kontrakoa edo traidore bat nazenik. Ni pentsatzen dut, derrigorra dela guretzat, euskaldunentzat, eta batez be, alfabetatute zauzen einien, batueraz jakitxie, bai idazten, bai berbetan, momentu baten, eta bai ulertutie. Horrek lagundutan euskulakon momentos jakin baten espagara elkarru ulertuten, batuera zintze ulertutekue. Ni bizkairaren aldeku nahi, ez da pentsaten kontrakazerretxe dana bizkairaren aldezati, eta batuera ez dut pentsaten kontrakazerretxe dauzena, bai momentu baten, bizkaitxarra nahi enien, bizkaitxarretxe modoten momentu baten, naiz eta komunikabide baten egon, ez da pentsaten pekatu edanik, da batzuntzat bada. Pentsatzen dut malgu hauek izan garana, inok espana ulertuten, ingo talegin bet, ulertuen bigara hori da garrantzitsuena. Daron artien, ulerkuntze batera ailegatie, urtetzen mazten momentu baten zozer,
bueno. Bueno, baina, zu ibiltzen zara, zuzeneko ekitaldizetan, ez da? Bai. Normala da, Bizkai ezartzi eta aditzen bat, edo eta Bizkaiera joti, bai? Ez que, da gero askotan, igual, neupan hauen berbetan bizkaitxar bategaz gogorritzen da, ez. Da gero asko baten igual neurara zuzango da, bai, bizkaitxar bate da ditxotu hola, nor zara, ez tekin hor, Gernikarra. Gogorritzen da, batu eraz derraitutie. Naiz eta neusakin, nafar bat entzuten egongo dela, eta asko enredaten nahi neurera, igual ez da ulertuko. Orduan alekin duten zer hori, gure dozu, lehen esan dugu, igorrek esan dugu, nik guzu esango zantzaten, guzu hau, guzu, gure dozu, nahi duzu, bale. Holan ulertuten gara. Alekin bet ulertuteko, batu eraz, bai, batu eraz, derri urradaz akitxie. Baina nik uste dut, guretzat bizkaitxarrak aran neurrezen, bai alfabetazio bat okitxie, bai ezagututi geure euskalkize, eta bai momentozak imaten erabiltzie. Presentziei buruz, nahoni. Komunikabidetako Bizkaiak daukan presentziei buruz izena galdera. Nik uste eskaza dala. Eta momentozak baten erabili beharrekue leitzan basabiltz lanien, leitzar bateaz, batu eraz ingo zuer, lan berberain berbazun, herririk herri basabiltza dibidez, ez dakiz ere itzen, eta momentu baten, banuen markinera, zeitzik ez Bizkaiera ulergarri baten egin. Nik uste dut hori ez dauela eta eleki dela izan behar inongo pekatue, nik uste dut baietz. Nik horren aldekue nahi. Bueno, nik ez dakit, ni adibidez Josugaz bat nator esaten duenien batua edo ez dakit, igual komunikazioenako eta danok alkarraitzeko, igual hori da eredu edo ez da, baina ez dakit hemen Goenkale akietu da adibidez, eta nik pentsetan dut Bizkaiereri presentzi gehiago eta batez be prestigio gehiago emon biakola, eta hemen Goenkale eta esan da ez, eta nik ez dakit adibide tonto bada, baina Goenkale noin aluak eta odolgabeak eta ikuste dut ezen moduen joni baekot esperantzie egunen baten Goenkalen ugerrak eta ketoak egon daik esan ez, eta hori berba horrek entzuteko eta herriko berbak eta betiko berbak direlako igual presentzi hori Bizkaiera zengo dauen personaje bat jarritxe ez que ez da beste bat gipuzkera zeien duena ez, baina presentzi natural bat emonen bilako ez dakit, eta hori nik pentsetan dut hori emonen bilakola eta bizkaierazko molde bat zuri jatortasun hori eta naturaltasun hori emonen bilakila komunikabidietan azken baten prestigio bat emon birriako ez oinarte kenduiakona edo balizo deuela horretarako ez dala bakarrik etzien ibiltzeko hizkuntza bat. Bueno, ni pentsa dut hori bestean amoen naturalia ezen bidan kontu badala, ez da, lehen esan dakotik antzadau barriro Bizkaieri eta batua bi hizkuntza diferente diela, ez da, eta aurkezle baten eta, bueno, azken baten Bizkaitarron naturaliaen araberako presentzizio eukin bidau, aurkezle baten ni pentsean dut niko euskera formalien ebidabela berba, beraz aditze batua zen bidabela eta batuan arauek bete bidabezela, eta hortik aurrera sartulikela gure enbeste Bizkaiera eta hori aberazgarri zela, eta Bizkaitarra dinoan moden barrio dinot, Naparrak eurena eta Lapurtarrak eurena eta gure dana, eta gero ni pentsa dut, hombre, Goenkalen eta hor ez dakit, momentu baten egona zenien entzuten pentsa dut bai etzen bilukiela holan txiko entxega bize momen, da gero pentsa dut ez ordenen hori atrebitzen eze bezatera, ez da, baina por ejemplo bai pentsan dut gonbidatu batek, aurkezle batek bai inbidauela derrigorrez euskera formala, ez da, baina por ejemplo gonbidatu batek eskubido zu eukin bidauela ontsen dugu berbaiten abilen moden agoteko ETB-en eta bardin gipuzkoar batek bere gipuzkerarik zarratuen nien, ez da? Ni pentsat hori dala naturaliadie, oin, han aurkezlen moduen dagoena ni pentsat badekola obligazio euskera formal bate barteko, baina lehen esan dago zentzuen aditze errespeta mozu eta arauek errespeta mozuz, hortik aurra sartu zenke gurosun beste Bizkaiera. Eta ja, konbidatuek barrio inot, tranquil, urte dutzen moden inbidabela, eta ez da laukin berrez komplejorik, ez oztoporik horretarako. Eta gero ja zer iziena barriz dinot enaz atrebitzen, oin, eneuke begitxarrez ikusiko personajen batzuk ez Bizkaieraz, ez Naparreraz, ez baina ez kuota bat eteti erren. Ez. Personaje hori Bizkaitarra dalako
eta Bizkaia egiten dagoelako. Eta euskara bizize beti alako hori, ez da? Ostatzien beti bilikoa Euskal Herrizen kuotan kontuetan. Bizkai jarrak posik ukiteko, Gipuzkoarrak zera, beste iparraldeko, beste horreko posik ukiteko, da hori bai dela naturalen kontrako zeuzat, ezta? Da hori Bizkai jarraleko, izango dugun berbataz aparte, eta deko entonazio bat, deko sintaxisen beste igual joera batzuk, eta ni izatez, batuaz, Bizkai jarra zara, igerten da, batuaz nabil, Bizkai jarra. Iñakik ez duz errezateko. Bueno, ustot eziketatik enfokatu behot. Batetik, argi badekogu Bizkaieratik eragin lehikela euskararen beraren osasunean, lehenengo hori, prestigiatu inbako da, eta ustot bide honean gabizela, kontuen lehen baino errespetu gehiagoaz hartzen gaitue kontuen kanpoan, eta guk geure buruen bebai. Gure guru ebe hartzen dugu prestigio edo beste maila baten. Lehen aipatu duten kompleju hori eta Bizkaian egondana. Orduen, dakienak, behin prestigio dute, dakienak egin inbeko dau, beldur barik. Eta Igorrek esan dago moduen, hemen egiten gabizen moduen, Igor eta hemen dano gabize kanpoko jenteagaz, kanpoko, mendebaldeko euskararen kanpoko jenteagaz, eta usto gero eta gehiago naturalidade batek bultzatu dut Bizkairaz iten dugule. Bai, Bertuzal elkartean, Euskal Herri mailako lantaldetan, gero eta naturalidade gehiago ez, iten dugu geurea. Eta ganera danak haitu, tontorik ez dagoan. Orduen, behin prestige dute, eitea kontu. Eta ez dakinari, edo gazteari, edo gaztetxonari, eziketa emon behako. Eziketa formala dau, eskola, eta honintzak lehen esan dau, eta urte klabea hor egon lehikela, aur eskuntzan eta lehen eskuntzan emon beharreko eziketa hori, apurreta horrek oinarri bete emongo daulako, batetik, gero Bizkaia hori zelan idatzi egiteko, eta gero batuera pausu bete moteko. Eta gero tresna bioko egingo dauz eskure, baina alfabetatute egongo da. Euskeran egongo da, baina Euskaldun osoa izango da zentzu horretan. Eta gero badau, eziketa informalaren esparruen komunikabideak. Eta guztu ganera, gaur egun eziketa eremu garrantzitsuena berau dela. Komunikabideena. Karo, guk euskeraz, badeko guz irratiek eta ETB. ETB-ren problema zein da? Bakarra dela. Monopolio deko horretan. Eta orduen, eredu bet esartzen da, hor Bizkairak uste dut, une prestigio horren araberako, pausu batzuk emon dire, eta uste dut emongo direla baimetik aurrera, horretan ikorranaz, baina funtzino batuk edau Bizkairak, eta ikusten da ondino. Apurbet lehen ibiligara berbetan eta ilaska izan da paiasotxoen kontue, badoz personaje batzuk telebizioan agertzen direna, nahiko Bizkaira edo personaje estereotipatu batzuk direla. Eta apurbet, naturalidade batera pausu emon berriakola, eta da, edo zin programa serio edo eserioan, konbidatu bate, bere euskalkien berbaiteko normal, eta holan, ez da. Horren, komunikabide bai badekiela zeresan handie, Bizkairaren eragin esparru horretan. Hori dudarik ez dago. Zein izen leikeen irten bera ez dakit. ETB berak sukurtzal bat inberko dauen Bizkaira, edo deskonexioak, gaur deskonexio bat inberko Gipuzkoarako, zertako, eta realeko lehendakaritzako eztabaida bat emoteko. Planteau aldainoz Bizkaire edo Mendebaldean deskonexio bat, ez dakit zein programa edo debate Bizkairaz emoteko, ez dakit. Bizkaia telebista bat izin leike, ez dakit, baina Bizkaia erratiak egin dauen ona ikusite, igual Bizkaia telebista bat beha izin leike landu barreko esparru bet, ez dakit. Nik argi dagoena da, ETB eta epatu dut, eta igual Euskadi Erratia epatu dut, baina Bizkaiaren etorkizunen ikusten Bizkaian dagoela, batez be. Jaki dagoela. Amaitzeko, txandatxu bet zabalduko dugu, labur-labur, baten galdera ematein nahi badeu, edo baten materin. Mikrofono bat hortik atzetik biliko da, baten